Gu gara galdaka astarrak, onak eta txarrak, trebeak eta baldarrak, askarrak. Luzatzen ari dira gusuraretzaren adarrak. Galdakaoko historia, gaur garenaren egorako bide erdia, baita gure memoria. Orain dela 4.000 urte gutxik denik ez uste ganguren puntara arte transhumantzia bitarte. Lehen gizakiak heldu ziren, bi bailara kontrolatzen, eizatzen, arrantzatzen, urtero ziren etortzen, iparaizetik babestu duen leku bikaina baita gangure. 3.000 urte beranduago ganguren berri zerdigunean dago. Galdakaoko oinarria han hasi zen sortzen herria, eliza eta baserria, ingurun nakazaria, baina denborarekin birantza zuten. Sancho de Galdakao, I. Torrezabal, fundatzaile Esmakal, gangureneko parrokiak orain elezalden tokia. Herria garatzeko egokia, 13. mendean, Erdi Aroaren bukaeran, herria garapen zumean, zegoenean, krisi berri bat gainean. Eta jauntxoen abusuen aurrean eskatu zioten Bilborita ez beste inori Galdakao sartzeko. Bere barrenean Bilboko auzo egin zen azkenean, baina 1630 urtean Erdi Aroa utzitatzean Bilbo ere utzi genuen apartean, eta jarraitu gure askatasunean. Izan gara herri gerlaria, hori da egia nabaria. Begiratuz gure ibilia, gerraz gerrako historia, banderizoen gerra hasita. Konbentzio guduan ere gure harria ipinita, harrika. Gerra napoleonikoetan ere izan genuen zita, ondoren lehenengo gerra karlista. Luzea gerra horren pista ikusita. Genuen udaletxe itxela, karlistek bertan jarri zuten kuartela, gerra maitu arte egon zen horrela, azkenik gerra zibila, hila jende pila, burdinazko gerrikoa Bilbo babesteko eginkoa, Galdakao harresi azpikoa eta dinamita fabrikoa betikoa, aitzakia tipikoa. Gintuzte, bombardeatu, Hilabetean, Ez ziren geratu, hainbat gudari, Lurperatu. gizon handi, ezin kontatu, nagusi eta umeak, ere ez zituzten barkatu. asko ziren. Erbesteratu. Eta berrikoa zuzenean pasatu